galtzagorriak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Gizakiak gizaki denetik beti saiatu izan da ahalik eta lan gutxiena egiten. Gaur egun invento asko ditugu. Azkena atera dana hor ChatGPT, Orain danerako laguntzen digu ChatGPT. Baina antzina internetik etzan eta ordenadorerik etzan, baina saiatzen ziren ahalik eta lan gutxien egiten, hango garai hartakoak. Kontatzen dute euskal mitologian badela izaki bat, lan egiten laguntzen zuena. Galtzagorriak ziren. Galtzagorriak, beren izenak esaten duen bezala, txiki-txikiak dira eta galtza gorriak izaten dituzte. Saltzen zituzten halako orratz ontzi txiki batzuetan, kutxa txiki-txiki batzuetan. Batzuk esaten dute Baionako denda batean saltzen omen zirela. Bueno, guk ezakigu gure lagunak nondik lortu zituen galtzagorriak, baina lortu zituen galtzagorriak. Gure laguna baserritarra zen, eta badakizue, baserritarrak beti ari direla lanean, goizta gau, egunez, gauez, arratsaldez ez dutela festa egunik, eta ez dagoela, ez astebururik ez ezer, beti badao zer egiterik baserrian. Honek esan zuen galtzagorriek lagunduko didate. Eta orduan, kutxa hartu, zabaldu zuen, eta segituan agertu ziren, pin, galtzagorriak. Bere inguruan jarri ziren, bere buruari bueltak ematen, eta tak, hola iten zioten, tak, zer ingo dugu. Ta, ikusten duzue horko soro hori, bai, zeingo deu, ta, harriz beteta dao, ta, hartu itzazue harri hoiek, eta atera sorotikan. Soro handia zen, da, orduan esantzun, honekin egongo dira egun batzuk behintzat. Hasi ziren galtzagorriak, tipitapa, harri guztiak bazterrean utzi zituzten. Bueltatu ziren, gizonaren gana eta esan zioten. Zeingo deu. Ez dakit, jain dezue, bai, zeingo deu. Begira, euriari du asko azken aldian, eta teilak mugituta daude, eta kendu teila guztik, eta jarri berriro ondo, teilatukoak, bale? Bale, bagoaz, eta antxe hasi ziren da, teilatua hundi xamarra zan, baserria hundia zalagota, ontan egongo dira, behintzat, ordutxo batzuk, bai. Baina 5 minuturen buruan, antxe ziren berriro, zeingo deu. Ta, ja etzekin zer esan, gehiegi tardatu zuen zerbait esaten, tardun galtzagorrik hasi ziren, egindako ura desegiten. Hartu zituzten bazterreko harriak, eta berriro sartu zituzten lur artean. Eta ez oie bakarrik, gehiago ere sartu zizkioten, harriz beteta utzi zioten soroa. Eta joan ziren teilatura, eta ongi jarritako teiak, gaizki jartzen hasi ziren, olako zuloak utzi zituzten teilatuan. Eta gizonagia esantzun nahi, baina zeingo dut galtzagorri hauekin, ez dira inoiz geldituko. Badakit. Galtzagorriak etorri. Zeingo deu. Ta orduan eman zien galbae bat. Galbaea eman zien, eta esan zien, begira, ikusten duzue galbae hau? Bai, zeingo deu. Galbae honekin, bete behar dezue, hemengo pertza hau, hemengo kubo hau, bete behar duzue, ibaiko urarekin. Bagoaz, hartu zuten galbaea, joan ziren ibaira, ura hartu, eta iristerako galbaea utxik. Berriro joan ziren, eta hartu zuten ura, eta iristerako galbaea utxik, eta joan, etorri, eta pertza, kuboa, utxik. Galtzagorriek ezin zuten aguantatu, ezin zuten ura jasan, eta alde egin zuten handikan. Gure gizona lasai geratu zen, lasai. Hori bai, lan askorekin. Eta esaten dute, egun hartatik aurrera, Euskal Herrian, ez dela galtzagorririk ikusi. Zuek etxean edo inguruan ikusten baduzue orratzontzi bat, zabaldu zazu eta agian agertuko dira galtzagorriak. Eta alabazan, edo ez bazan, sardadiak alabazan eta atera dadila, naiz, irratian.